zer dieten, goian jolasean. Zula pasan dezu eguna. Ikasunan ondo pasatzen dezue? Bai, jolatzen dezue aplikazioa? Eta laster oporra. Eta laster etorriko da? Eta ikastolako azken egunean ere, Etorriko zaizu ikastolara eta opariak ekarriko dizu? Ostaliuk. Olentero nerekin, eta eskatu dituzu egia opariak. Jendea oso jatorra zena, eta Aitona eta Amona batzuk ez zekaten batere dirurik. Eta neguan, otzik ez pasatzeko, nik eskukara bat ikatzen eramaten nien. Zori, Aitona Amona, eriteko zua, eta bero pasatzeko gaurko gaua. Lehen batean, etxera iritsi nintzenean, gaua zen. Eta azaltzeko, Enekamiaia janari bakarrikan, ogi pusketa gogor bat. Eta arraintzatitxo bat